dugu. Oneida eta Merin haurrak Ameriketako ibai luze eta zabal baten ondoan bizi ziren. Lur koloreko azala eta begi beltzak zituzten. Indiarrak ziren, Oneida neska zen eta Merin mutila. Nor da zure lagunik handiena? Galdetzen zioten Oneidari, eta honela erantzuten zuen. Amerin da nire lagunik handiena. Nor da zure lagunik handiena? Galdetzen zioten Amerini, eta honela erantzuten zuen beti. Nire lagunik handiena, Oneida. Ibaian, oianean eta leku guztietan beti elkarrekin ibiltzen ziren. Beraien herriskatik inoiz irten gabe zeuden. Ibai handi hartako urek nora joaten ziren jakin nahi zuten, itsasoan olakoa zen ikusi. Nora joan gote dira ibaiko urak? Nola izango ote da itsasoa? Horregatik, behin txalupa bat hartu eta ibaian behera abiatu ziren biak bakar-bakar. Gau heldu zenean esan zion Amerinek Oneidari. Goazen etxera beldurra daukat. Ezin dugu txalupa gelditu aurrera jarraitu beharrean gaude. Erantzun zion Oneidak. Eta ilargiaren argitan itsaso zabalera heldu ziren biak. Hurrengo egun osoa olatuen gainean balantzaka igaro zuten gosez, egarriz eta beldurrez. Itsasoan aurreraino eraman zuten txalupak, lurrik ikusten ezen lekuraino. Heldu zen gaua berriro, azaldu zen ilargia zeruan eta izarrak ere bai, bere inguruan. Oneida eta Merin negarrez zeuden elkarri helduta, baina orduan... Begira argi txiki horiek urrutian itsasontzi bat da. Bi indiar txikiak garrasika hasi ziren. Etorri lagundu! Baina itsasontzi hartakoak ez zuten ezer entzun, eta ilunpean ikusi ere ez. Gauaren erdia lotan eta beste erdian egarrez igaro zuten bi indiar txikiak. Hurrengo goizean ordea beste itsasontzi bat azaldu zitzaien, eta antza etorri ziren Oneida eta Merin Euskal Herrira. Arrantzale euskaldunak baitziren itsasontzi hartakoak. Eta Jose izeneko arrantzaleak esan zien Oneida eta Merini. Inauteriak dira, laster, geratu zaitezke egun batzuk gure etxean. Zer dira inauteriak? Galdetu zuten bi indiarrek. Eta Joseren alabairenek erantzun zien. Inauterietan mozorrotu egiten gara, arropa zaharra jantzi eta aurpegiak margotzen ditugu, eta dantzal egiten dugu kalean. Jose arrantzalearen etxean geratu ziren egun batzuk pasatzen Oneida eta Merin. Lagun berri asko egin zituzten, egunero kalean jolasean ibiltzen ziren igendu arte. Inauterietan indiarrez mozorrotuko gara. Erabaki zuten auzo hartako neska mutil guztiek. Oneida, Ameri, lagunduko aldiguzue? Galdetu zieten. Bai, pozik gainera! Nik aurpegia margotuko dizuet eta buruan luma jarri. Esan zuen Oneidak. Eta antxe ibili ziren denak inauterietan kalean gore eta kalean bera, oihu eta saltu. Leku samarra aurkitzen zutenean gelditu. Borobilean jarri eta dantzaldi luzeak egiten zituzten lantzak astindu. Gora Meri eta Oneida! Esaten zuten dantza saioa bukatutakoan. Gora! Erantzuten zuen jendeak txalojos, oso ondo ibili ziren bi indiarrek inauterietan. Eta apenas alde egin zuten Euskal Herritik beren lurraldera. Lehenengo hegazkinez eta gero helikoptero zitzuli ziren Oneida eta Merin Ameriketako ibai zabalaren ondora. Nolako poza hartuko zuten beren gurasoek, hori bai. Datorren urtean gurasoekin etorriko omen dira Oneida eta Merin Euskal Herrira inauterietan. Gustatu zaizue? Bai!